Berriozartarra, 59 urte ditu, Ezker Abertzalearen bidean, aritu da beti politika gintzan, bere herrian zinegotzi, Nafarroako Parlamentuan legebiltzarkide, 2019tik aurrera Europarlamentaria da, orain Errepublikak hautagaitzaren izenean, eta Europako Ezkerraren taldean sarturik dago. Fernando Barrena, egunon, eta ongi etorri. Bai, egunon. Bueno, parlamentuan hitzaldiak oraindik ere euskaraz egiteko aukerarik ez. Ez daukagu aukerarik, oraindik ere irekita dauden bi bideek hor jarraitzen dute, baino esan dezakegu momentu honetan zailtasun nabariak antzematen direla, bietako batak ala besteak arrakastatsu suertatzeko, ez? Bi bide horiek ziren gogoratzeagatik, bata, Europar Parlamentuan atriletik euskaraz hitz egin alizatea, hori zen lantzen ari ginena. Hor oraindik ez da erabakirik hartu, baina informe bat egiten ari dira 4 lehendakari ordek, eta dagoen indarko erlazioagatik ikusten ari gara arriskuak daudela ez ateratzeko, Alderdi Popularra izu arrisku presioa egiten ari da, eta baditu tresnak parlamentu barruan egiteko, talde majoritarioa delako. Espainiakoa, bai. Espainiako Alderdi Popularra zen. Alderdi Popularraren gainontzeko kidei, Europar kidei, segia esan, etzai asko importa euskara ofiziala denala, ez? Gainera, Estatu Espainolak esan duenean horrek ekarriko dituen gainkosto guztiak kubrituko dituela, ez? Orduan, baina gero badago beste bide bat, efektiboagoa, potologoa, behintzat kategori berezikoa euskararentzako, eta izango litzakena Europar Kontseiluak onartzea euskara galegoa eta katalanarekin batera Europar Batasunaren hizkuntza ofizial gisa. Hor jokatzen da benetako mamia, ez, asunto honetan. Eta hor uste dut egoera publikoa dela, ez? Alderdi Popularrak ere presionatu ditu izugarri, Alderdi Popular Europarreko kideak gobernuan dauden estatuak hain zuzen horren kontra jokatu dezaten. Partikularki, diferentziari dioten gorrotagatik, baina bereziki Alderdi Popular Espainolak Europako Parlamentuan eta instituzio Europarretan dena kokatu egiten duela Espainiar politika domestikoaren terminotan, ez? Hori da, Europarlamentaria zara, Europan ari zara lanean, Estrasburgen eta Bruselan bereziki, baina munduko mapa zabalduko dugu, edo munduko bola ekarriko dugu mai gainera, Europaz solasten garenean batera eta bestera begiratu behar dugulako, ez da, Amerikako estatu batuek duten eragina, eta Asiatik ere etortzen den aizetea, ez da? Esate baterako, Trumpek agindua eman du proba nuklearrak egiteko, noiz eta Txinako presidentearekin bildu aurretik azken orduotan. Zer iruditzen zaizu? Hau, panorama politikoaren beste aspektu batzutan, oraintxe bertan komentatzen ari ginen, nola Madrilen ere aliantza, investidurako aliantzak apurtzen ari diren, eta kurioso bada ere, nik uste dut esplikazio berdina asalekoa bentsat badaukatela, eta da posizio negoziatzaile bat, ez? Orduan, zu norbaitekin hitz egitera joan aurretik, hartu dituzu erabaki batzuk, zure posizio negoziatzailea indartzeko zaren, baina handiagoa, segurazki, agertu ahal izateko, ez? Kasu honetan, Trump horrela jokatzen ari da. Personajearen izaerarekin batera datorren posizio bat da, jakina, baino azkenean negoziatzen hasi aurretik txinatarrei mezu bat bidali egiten zaie, ez? Edo zein gauza egiteko kapaza naiz zuekin dudan lehia honetan, ez? Eta hain zuzen lehia aitortu behar da ez dela makala. Azkeneko hamarkadetan Txinak izan duen igoerarekin posizionatu egin delako estatu batuen aurretik produkzio, teknologia eta adibidez adimen artifizialean, eta beraz hori estatu batuentzako oso nabarmen ikusten dute lidergo hori eskutatik joaten ari zaiela, estatu batuei sortzen diei izugarrizko urduritasuna. Amerikako estatu batuei, Fernando, eta gero Europak ikusi du bere industria nola gelditzen ari den. Nagusiki Txinan ekoitzitako txipen eskasiagatik, ez da? Bai. Orain gainera gertatu da, ez dakit jarraitu duzun, baina kontu bat
hor txip, enpresa txinatar batek bazeukan Herbereetan, edo badaukan Herbereetan txip produkzio adar bat, Europarra berez den enpresa baten bidez, Xperia, eta beraz, hor bapatean, Herberetako gobernuak erabaki egin du, ez da horrela, baina praktikan azkar ulertu dezagun enpresa hori nazionalizatzea, ez? Horrek sortu du izugarrizko zalaparta bat Txinarekiko harremanetan, baina bigarrenik, enpresagintzan aritzen den mundu guztiarentzat, kanpo inbersorentzat eta termino kapitalistetan ari naiz, izugarrizko abisua, azken finean, zu ez bazea plegatzen zure jardura ekonomikoaren ondorioz, zauden lekuko estatuaren nahietara, gertadakizuke, segurtasun juridikorik gabeko ariketa batean, enpresa horren jabetza galtzea, ez? Enpresagintza aipatu duzu behin eta berriro, eta Txinako txipak urrun daudela ematen du, baina Nafarroak ere jasan ditu honen ondorioak, ez da? Volkswagen bezalako lantegietan ekoitzpena eten behar izan dutelako, pieza faltagatik. Bai, eta gehien bat, Herberetako kasu honetan, hor ekoiztu egiten diren txipak, ez dira bereziki teknologia punta-puntako nanotxipak eta gauza horiek Taiwanen jarretzen dira egiten nagusiki, baizik eta aipatu egiten zuten horrekoan, kotxeek eramaten dituzten txipak, ez dira horren berezituak eta horren aurreratuak, ez? Azkenean txipei buruz hitz egiten dugunean ematen du Star Trekeko zerbait eta zari garela, ez txipa da konduktore bat, elektroniko bat, milioika gailuk eramaten dutena, orduan pentsa semikonduktore horiek eta konduktore horiek beharrezkoak dira gure bizitzaren gauza guztietarako, eta horrek edozein industriatan eragiten aldu oso modu zuzenean, zen, esan duzun bezala, Volkswagen bezalako enpresa handi bati, komponente horren gabeziak eragiten aldio aktibitatea bertan bera utzi behar izatea. Beraz ondorioa, Fernando, beranduegi iristen ari da Europa burujabetza teknologiko horretara, oraindik ere turmaletik gotzeko daukagu. Bueno, Europa iristen ari da oso berandu burujabetzara orokorrean, ez bakarrik teknologikora. Europak azkenean, azkeneko hamarkada hauetan, bere jardueraren ondorioz, Europar elite politikoek erabaki zutelako hainbat gauzaren lidergoa Europatik kanpoko hainbat potentziaren eskutan ustea. Lidergo politiko eta militarra utzi egin zuten Estatu Batuen eta NATOren eskuetan, eta utzi, kasu honetan bai, baino lidergo teknologiko eta industrialari dagokionez utzi egin zuten Txinaren eskuetan, utzi deskuidatu egin zuten izugarri alde hori, baina Txinak ere bere aldetik jarri egin zuen izugarri, Txinak azkeneko 20 urteotan izan duen despegea itzela izan du delako, ezin dela konparatu historian inongo herriren ilgoera ekonomiko eta zerarekin, ez? Orduan, hor gertatu egin da azken finean, Europa eta hortaz oso jabe izan ginen pandemia garaian, konturatu ginelako, ez geneukala industria nahikorik musukoak ere egiteko, ez? Eta bapatean sortu egin behar izan zen enpresa azkar bat, Mondragonek egin zuen, aukerez banago, momentu hortan, musukoak milioika egin ahal izateko, danak produkzio osoa Txinatik zetorrelako. Hau gertatu egiten da, oraindik ere, gauza askorekin, ez? Eta beraz, Europan, hainbestek eta hitz egiten dutenean Europaren autonomia estrategikoaz, bai? Azken finean, ni ere ados nago kontzeptu horrekin, ez? Azken finean, kontzeptu horrek esan nahi du, Europa burujabea izan behar dela, bai segurtasun aspektuan, jakina, bere burua munduaren aurrean politikoki eta eragin aldetik kokatzerakoan, eta baita ere ekoizpen industrialari dagokionean. Kontzeptu hori oso ongi dago, baina gero Europaren praktika ez dator bat ideia horrekin, ez? Eta jarraitzen zaie ematen Estatu Batuei, Trump buru duten Estatu Batuei horiei lidergoa politikoa jakina, eta baita militarra ere, ez? Eta hori
Trump buru, edo txori buru. Aizu, aurrekontuak onartzeko garaian gaude, eta Europak Trumpek ala eskatuta, zintzo demonio gainera, 5% igo du bere gastua, defensari dagokionez, behintzat asmo hori dago. Pedro Sánchezek esan du, defensa gastuak txikiagoak izanen direla Espainian. Zer iruditzen zaizu? Trumpen eskaera, Europak baietz, Espainiak horretaraino ez dela iritsiko? Bueno, eromen bat, orokorrean, eta lehen aipatzen izun, errealitate horren, agerpen bat, ez? Azken finean, Sánchezek esaten du, ezin duela presupuestoa bostera igo, eta hori berri ona da, eta zorionak presidenteari horrelako jarrera edukitzeagatik, baina ez dugu ahaztu behar, ja dagoeneko igo egin dela, orain dela 3 urte gastatu egiten zen 1,26tik, hori da Espainiak 22koan, hori dira dauden azkeneko zenbakiak, 22koak dira, Estatu Espainolak 1,26 gastatzen zuen gauza militarretan, gastu militarrean, eta batean ja igo da, bira, eta hori Estatu Espainola bezalako estatu baten aurrekontuan 0,74, ez? Igotzea bapatean sekulako dirutza da, eta horrek ondorio latzak ekarriko ditu gastu sozialean. Eta ez da nik horrela nahi dudalako, baizik eta antzeko egin duten gainontzeko Europako estatuetan, horixe bera gertatu egin delako. Lehenengo izan zen Finlandia, adibide hori betetzen, irizpide hori betetzen, eta Finlandiako lehenengo ministroak aurrekoan bota egin zuen dagoeneko inbertsio egoera horrek ekarri egin dituela ondorio dramatikoak, esan zuen ondorio dramatikoak gastu sozialean. Beraz pentsa, 2 igotzeak hori suposatzen baldin badu, zer ez du suposatuko 5% igotzea. Horrek nik uste dute nahiko balut ere ez luketela kapazidade ekonomikorik izango. Eta gero, Europarre aurrekontuei dagokionez, zer gertatzen da? Filosofia hori guztia islatu egiten dela, ez? Orduan, gainera proposatu egiten da, hazkunde militar bat, inongo eredurik esplikatu gabe, oraindik ez dakigu zertan gastatuko din diru hori, armatan gastatuko dela badakigu, baina ez dakigu eredua, defentsa eredua den orain arte bezala estatu batuarren menpe jarraitzea, edo Europar armada bat sortzea, beste batzuk esaten ari diren bezala. Eta soldaduzka ezinbestekoa. Bueno, Euskalo zerekin aurkitu gaitezken, ez? Beraz... Bueno, hor kontua da, bai, defensaren kontua lehentasuna bihurtu da, baina immigrazioaz behin eta berriro hitz egiten da Europan, ez da? Eskuin muturraren igoeran hori egon daiteke, ez da? Agenda politikoan eztabaidagai nagusi da, gero eta zorrotzagoak dira fenomeno honen aurrean hainbat herrialdek hartu dituzten erabakiak, zer iruditzen zaizu? Orain arte, Europak hartu dituen erabakiak, beste jatorri batzuetatik datozen persona horiengan, ez da? Ezinbestekoak diren personak direlako. Migrazio eta asilo politiko zaizea. Bai. Bueno, pues Europak pasa den legealdian, orain dela ia 2 urte, onartu egin zuen migrazio eta asilo itun berria, nolabait batu egin nahian estatu desberdinek gai horietan dauzkaten politikak, eta oraindik ez gara hasi, indarrean berriki sartu egin delako, oraindik ez gara hasi ikusten horren ondorioak, egia esan, oraingoz behintzat neurri berezirik iraganean zegoen jokamoldetik ez delako hartu. Baino ireki egiten ditu posibilitate batzuk oso kezkagarriak direnak migrarien deportaziorako eta bar, ez? Eta orduan, horrek luze joko luke, baina azken finean ez da zuzentzen portaera hori, ez da onartzen hasieratik, nire ustez onartu behar den printzipio bat, eta da migratzekoa giza eskubide bat dela. Askotan desberdintasuna egiten dela migrari politiko errefuxiatuak, ez? Dira, Ukrainiakoak errefuxiatuak dira, oso ondo, denak ados gaude. Baina migrari ekonomikoek ere ez dute eskubiderik, beste nonbait, beren bizitza duina bilatu alizateko, horren atzean ere ez daude arrazoi ekonomiko politikoak, historikoak, ez? Europak herri horietan guztietan nola jokatu duen, bla, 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 bla. Baina ikustu dute jendeak eskubidea baduela bere bizitza bilatzeko eta duintasuna bilatzeko. Euskaldunok
mendetan egin dugu hori, bueno, historian zehar mendeetan, giza eskubideen babesle nagusia izan da Europa, hori amaitu da. Palestinaz hitz egin nahiko nuke zurekin. Hor ere, Europak izan duelako nolabaiteko protagonismoa. Orain Hamas baituak itzultzen hasi da, Israel presoak askatzen, laguntza humanitarioa apurka sartzen hasi da, Rafatik, baina tarteka sua pizten ari da beste behin, palestindar zenbait hil dituzte, zei txura hartzen diozu Trump plan honi? Bueno, nire ustez horrek ez du inora eramango egoera. Nik uste dute, genozidio baten testu inguruan, esaten baldin bazaizu, badagoela akordio bat dena delakoa. Jendea hiltzeari usteko, oso interesgarria da, eta denok txalotu egiten dugu. Zer gertatzen da, politikoki hortara bakarrik mugatzen baldin bada oso aula dela, ez? Eta gero bigarrenik, egunerokoan ari gara errealitatean, ez, txekatzen, horrek ez duela funtzionatzen. Atzo bombardaketak egon ziren, Israelek jendea akatzen jarraitzen du, irratietan entzuten ari gara egun hauetan, ez, sueten kontzeptu berri bat, non hildakoak dauden egunero, baino hiltzaileak esaten duen suetenak indarrean jarraitzen du. Meneari eusten dio Trumpek. Beraz, ikaragarria da, eta ez dira ez bat edo bi, ehundaka egunero, ez, beraz, nik uste dut honen atzean dagoen arazonen jatorrian daukagun behintzat fase honetan, ez, genozidioari dagokionez, daukago estatu batuarren kanpo politika, oinarri duena neurri handi batean, zonalde horren kontrola eduki ahal izateko, Israelden aldeko apustu itxuan, bigarrenik Europar Batasunak jarraitu egiten duela estatu batuen iritziaren menpeko ekimena zonalde horri begira, eta gero termino Europarretan, Europa ez da gai izan beste gatazka askotan bezala, ez zer efektiborik egiteko beste bi arrazioengatik. Lehenengoa, eta hau objektiboa da, eta da, itun Europarrek ez diotela ematen Europar Batasunari kanpo ekintzarako nazioarteko politika bateratu bat izateko eskuduntzik, Europak ez dauka hortan. Eta gero bigarrenik Alemania. Gela erdian dagoen elefantea da Alemaniaren posizioa. Alemania da estatu handiena, eta juduak tartean dauden gaietan, inoiz bustitzen ez dena, arrastaka daramadako oraindik ere konpleju psikologiko bat, ez, holokaustoan gertatutakoagatik, eta beraz, utzi egiten zaie Israeldarrei nahi dutena egiten konpleju horren ondorioz, eta hau bitxiena da, gertatzen da, ezker eskuin. Hori da ikaragarria, ez, da herri bezala arrastratzen duten konpleju bat. Eta hortan datza Europaren ekintza eza, eta beraz nik uste dut horrek ere suposatzen duela konplizitate handi bat gertatu egin den guztian. Aizu, munduko atlasa zabalduta geneukala esan dizut, Europa txikia da, eta aipatu ditugu eskuinetik Txina, ezkerretik Amerikako Estatu Batuak, eta goitik erreparatzen dagoen gizona Putin. Bai. Eta Putin eta Ukrainiako gerra hortxe ataritan daukazuela, ezta? Bruselara joaten zarenean, eta Polonian, eta horri buruzko zure irakurketa. Bueno, nik esango nuke hau dela bukatzer dagoen gatazka bat, berezkenetan dagoen gatazka bat, esango nuke ere bai bukatuko dela hasieratik bertatik ikusi genuen moduan, ez? Ukrainiak galduko duela bere lurraldearen parte bat, Rusiar gehiengoko parte hori guztia, eta gero nazioarteko erakundeak Europar Batasuna barne prestatzen ari direla ondoko egoerarako, non erabaki behar den bat, Ukraina abiadura azkarreko prozesu batetik pasako den Europar Batasuneko kide izateko, ematen du opuesto ofiziala dela baietz, eta hori beldurgarria da. Eta gero, bigarrenik, gerra bukatuko duen akordio horretan ikusi egin behar da, nola gelditzen den Ukraina azken finean gerra hotzaren antzeko egoera batean gaudelako, ez? Non geldituko den Ukraina Errusiar eraginpeko eremu politikoan, edota Europar Batasunetik gertu edo barruko egoera batean. Orduan, bueno, gertu esate dizut, hilabete batzuk egon daitezke, baina nik uste dut denok ikusten dugula, ez? Hori ja, ari dela pixkanaka bera jotzen.
Eta azkenean, izan dugu ere Palestinako atartean, eta itzali egin du konflikto politiko nagusi bezala egunerokotasunean. Hori bai, nik esan nahi dut, jarraitzen dut pentsatzen lehengo egunean bezala, inbasio honek ez duela justifikaziorik, ez legedi, nazioarteko legediaren arabera, ez da ikuspegi politiko batetik ere, ez dugula inondik ere onartu herri batek, ez dakigu zein arrazioengatik egun batetik bestera, hartu pum eta beste bat inbaditu egiten duela, hori guztiz arbuiagarria da, nire ustez. Bueno, urrengo elkarrezketa batean adimen artifiziala hitz egin nahi dut, bereziki zuri gertutik, gustatzen zaizun gaia delako adimen artifiziala, gaur egun eta gurean eta guretik abiatuta, ez dakit hemendik hilabete batera edo 6 astera gurekin nahi zaitugu beste egin. Fernando Barrena, nahi duzun arte, ongi izan. Agur. Bueno, horrengo oso denbora batean gauzak horrelakoak izango dira, esatariak ez dire egongo irratietan, edo kontrolistak. Kontroletan, makine batek ikasi egingo du eta hori guztia egingo du. Bueno, dagoeneko politikoa makina zarete. Makinak kakotxartean makina batzuk. Zenbat hegazkin hartzen dituzu astean? Astean, normalean, 2 edo 3. Astean, ohikotasunean, beste gauzaren bat baldin badago gehiago, baina 2 edo 3 behintzat, bai, ari gara gozono geruzarekin bukatzen. Ezker abertzaleko robota, ez un arte ongi izan. Bai, eskerrik asko.